Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Frankfurtera bidean. Eskerrak, azkenean iritsi gara. Iritsi gara, hau da Frankfurt. Heidi, erosketa batzuk egitera noa. Berehala itzuliko naiz. Itxaro idazu hemen mesedez. Bukatu dut. Eta ogi zuriak? Tori, Eta ogi zuriak? aitu egin zaizkie. Zer? Guazen. Ez etxera joan behar dut aurki ilunduko du gara izitzultzen espanaiz Aitonak eskatu egingo da. Guazen. Ize badete ziur zaude Frankfurten gaudela? Nork esan dizu hori? Maienfelen gaude. Maienfel! Gezurtia! Gaur bertan itzuliko nintzela etxera esan didazu. Hori esan dizut? Ziur zaude? Ziur nago! Bai, naiz gogoratzen. Frankfurt hiri handia eta ederra dela esan dizut. Hori ez da gezurra. Ziur nago gustatuko zaizula. Mendira itzuli nahi dut. Heidi! Tira ez zaitez tuntuna izan. Frankfurterako trena hartuko dugu, entzun? Ez! Heidi! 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 Maienfel, 3 minutu. Bizkor, Heidi, igo gaitezen. Bizkor! Ez dut zurekin joan nahi. Heidi! Ez dut joan nahi. Heidi. Etxera joan nahi. Heidi. dut. Favorez, Heidi! Askatu, Heidi! ez dut nahi. Zaitez Etxera buru joan gogorra nahi izan. dut. Gezurtia, gezurtia! Ez dut nahi gezurtia, askatu! Heidi, entzuidazu. Ez dut joan nahi, Favorez, askatu, Heidi. askatu! Ez dut nahi gezurtia, askatu! Heidi!
Heidi, barkaidazu gezurra esatea arren. Zu zoriontsu izatea nahi dut besterik ez. Aitonak ere ala nahi du. Ulertzazu, txiki. Ulertzazu, favorez. Tira, ala izaitez eta jantzazu pixka bat. Bide luzea dugu oraindik. Sabela beteta egizulo pixka bat. Frankfurten egun batzuk egon da gero, etxera itzultzerik izango dut. Bai, jakina. Tautziko dirazu amonari ogizuri egin berria eramaten izeba. Bai, horixe. Eta aitonarentzako tabakoa ere bai. Jantzazu, Heidi. Oh. Entzun, Heidi, Frankfurten iritzia aldatuko duzu ziur asko. Han gauza asko ikasiko dituzu Clara andereñoarekin. Ikasi? Bai ba, eta zeure gustuko gauza mordoa ikusiko duzu. Ez duzu mendira itzultzeko gogorik izango. Lambro alferrikator nirekin, ez duk Heidi ikusiko. Ai, ene, noiz etorriko te da etxera gure Heidi maitea. Ez dakigu ba, ama. Ikusi duzu ez itxura duen? Bai horixe, oso itxura txarra du. Noski, haserre egongo da Heidi kendu diotelako. Triste dago oso. Zaharrak bihotz-bihotzez maite zuen Heidi txikia bai. Oh, penagarria benetan. Ezin zen besterik egin, Heidiren onerako izan da, egia esan.
Isil zaitez, politori. Alde. Barkatu. Ez egin negar, Laztana. Frankfurt! Frankfurt! Zeri begira zaude, guazen? Zer duzu, Heidi, harrituta zaude, ezta? Zatoz. Hauxe da Frankfurt hiri handia. Alemania mendebaldean dago. Main ibaia, Rin ibaiaren adarra igarotzen da hirian zehar, eta hortik datorkio izena, Maingo Frankfurt. Europaren erdian dago, eta garraio, merkataritza eta finantzagune nagusia da. Seseman jaunaren etxea ere, araxe doaz Heidi eta izeba, Frankfurten dago, erdi-erdian, auzo dotore batean. Hauxe da Clara, Seseman jaunaren alaba bakarra. 12 urte ditu. Gaixotasun bat du zangoetan, helbarria da. Etxe barruan pasatzen du egun osoa, aulki gurpildunean. Ze ordu da? Erlojua gelditu egin dela ematen du. Rottenmeier andereñoa, ez alda ordua? Zenbat aldiz egin behar didazu galdera bera, Clara? Tira, zaude lasai, laster etorriko dirata. Barkatu, Seseman jaunarentzat egiten alduzu lan. Bai, Andrea. Urrutitik gatoz eta berandutu egin zaigu. Etxean alda Rottenmeier andereñoa, hartuko gaitu? Ez dakit ba, jozazu txirrina eta Sebastianen galdea egin. Zatoz, Heidi. Zer, ez alda etxean dita dotorea. Seseman jauna da Frankfurteko gizonik aberatsena. Eta haren etxean biziko zara, Heidi. Hemen biziko naiz. Oh, Ze behar duzue? dete dut izena, ikus dezaket Rottenmeier andereñoa. Badakit berandu gatozela, baina bidaia luzea izan da. Bueno, ez dakit ba, ez dagokit niri. Jozazu txirrina berriro eta tineten eskamearen galdea egin.
Ze behar duzu? Tinet andereñoa, dete dut izena. Esango diozu mesedez Rottenmeier andereñoari ikusi nahi dudala? Goazen berriro mendira. Ez da pentsatu ere, Heidi. Orain ezin gara itzuli. Zuen zain dago. Mil esker, eskerrik asko. Segi. Heidi, txintxo portatu entzun? Aurrera! Hementxe daude. Kaixo. Berandu zatoz. Zer modu zaude, Rottenmeier andereñoa? Zer moduz? Clara andereñoaren laguna ekarri dizut, joan den astean aipatu nizuna. Tira aurrera, Heidi, esan zerbait agurtu. Isiltzaite, zentzun? Bai. Tira, ze izen duzu, neska? Heidi. Ze esan duzu? Heidi. Heidi! Ai, ene, hori ez da ganorazko izena txiki, ez dut inoiz entzun. Hori da bataio egunean jarri zizuten izena. Enaiz gogoratzen. Hori alda erantzuteko modua. Dete, tuntuna alda neska hau, horren lotsagabe alda beti. Sentitzen dut, andereño. Barkaiozu, ez dago zu bezalako pertsonekin hitz egitera ohitua. Ez da tuntuna ez lotxagabea. Kontua da gauzak pentsatu ala esaten dituela. Gainera ez da sekula horrelako etxe batean egon. Argia da ordea laster ikasiko du. Goazen hemendik. Barkaiozu arren, Rottenmeier andereñoa. Nik esango dizut benetako izena. Adelaida, ene aizpazenaren izen bera. Heidiren, tira, neskaren ama. Adelaida? Izen egokia da. Baina itxaron dete, enago oraindik erabat ziur. Zer? Ez alnizun esan Clara andereñoak bere adineko neska behartzuela, berarekin batera ikasita jolasteko? Clara andereñoak 12 urte ditu orain. Zenbat urte ditu Adelaidak? Sentitzen dut, neuk ere ez dakit ondo zenbat urte dituen. Izan ere ez dut uste Clara andereñoa baino askoz gazteago denik. 10 bat urte izango ditu edo pixka bat gehiago. 8 urte ditut izebaitonak esan zidan. Ze esan duzu, 8 besterik ez? Ai, min egiten didazu. Clara andereñoa baino 4 urte gazteago da, handiegia da aldea. Oso argia da ordea, andereño. Ze liburu erabili duzu irakurtzen ikasteko? Ez dut libururik. Ze esan duzu? Jainko maitea, nola ikasi duzu ba irakurtzen libururik gabe? Ez dakit irakurtzen, ez pelok ez nik. Ez dakizula, zure adinean, Jesus benetan diozu? Ez dut ulertzen. Etzara eskolara joan? Zer dakizu, ze ikasi duzu orduan? Ezertxo ere ez? Bai, hauntzak jesten eta txistu egiten hauntzak biltzeko. Dete ez dut ulertzen, ze hauntz eta ze antxume, zergatik ekarri didazu horrelako neska tuntuna. Oker zaudela uste dut, andereño. Heidi, nire iloba, zuk behar duzun neska da. Ez! Bestelako neska bat nahi zenuela esan zenidan, Rottenmeier andereñoa. Nortasun handiko neska bat, ez altzara gogoratzen. Hementxe duzu babila zenbiltzana. Ez duzu egokiagorik aurkituko Clara andereñoaren ondoan egoteko zaude ziur.
Luzaro egon naiz nik uste. Xola espazaizu, urrengo batean etorriko naiz zer moduz moldatzen zareten ikustera. Urren arte. Itxarontza zudete! Itxaroteko! Heidi bakarrik geratu da hiri arrotzeko etxe handian. Aurrerantzean, Clara besterik ez du izango ondoan, neska elbarria, eta Rottenmeier andereñoa, mutxurdin itxusita zagarra.フランクフルトのゼーゼマン家に取り残されてしまったハイジは、食事の時に出された柔らかくておいしそうな白パンを見て、アルムの山で別れたおじいさんやおばあさんのことを思い出し、帰りたくなってしまいます。言葉遣いやお行儀の悪いことを口うるさく注意するロッテンマイヤーさんのお話など耳に入らないハイジは、楽しかった山での毎日を思い出しながら食卓で寝てしまうのでした。次回は新しい生活。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.